Nor pentsetan dozu izango dala? Egunon, ni Jesus Zugazaganaz, Ibergune etxean jaioa. Oin 28 urte, Jorrian nago eskondute, Marisol Mardaragaz. Eta hemen gagoz bizten, 6 urterik onantza. Euskaraldiari emon gura deutzet bultzagatxu bet. Euskaldun zarrok. Aregin apurbet egin espadu, horretara, Euskeria ez du bide honetik. Naiz eta gazteak hor dagozan, lehenengo eta behin, eta aurrena izango den, aurrerantzean arduria. Ez deko zentzurik, zikeran bere, 2005 urte honetan, hitz egindan izkera bat, galtzen izteak, ez deko zentzurik ez barkaziorik, barkamenik. Nik daukat liburu bat sortuta. Erderaz egindakoa, gazteleraz, la lengua vasca en la toponimia europea, eta hor daukadaz, 60 bat toponimo. Toponimiak deko, hemen hizkuntza mailan, resistentzirik handiena. Analiz horretan, geratzen da argite garbi, euskeriak zabali ibilber zeula emetik oso asa. Bueno, izketa prest, izen berreke, txarto ondo, euskera egiten du. Ez du ikasi bizkaieraz berdanlez eta batuaz ondino gitxiago, baina etzeko euskeria eroten du aurrera, aldugun mailan, eta izketa prest, izango lehik gure rola, nirea bentzet. Eta belarri prest, bere bai, entzuteko beti, entzun ezkerunean, beti ataten da zeuzertxo, ez da? Handik. Errotik sortzen da narra